Gaur, Kaleuri, Aimarren izena jartzea. Proposamen horietako bat izan da hain zuzen ere, Aimar Elosegiantza Moio kalearena. Gaur, du guztiok hemen, elkartu gaituena. Trans personak ikusgarriako eginez. Gure realitatea era egokitzen aigea, ez? Eta gaur beste pausu hau. Ideak emantzian horri egiteko darzan ausardia eta baita arrazoia, ez? Berriz olakorik ez gertatzeko.